hilketa bat izan zen, baina sakona da, historio sakona da, historio tristea da, historio pingarrea, baina historio sakona da, zer esan asko sortu zuena, eta horren ondoren justu handik astebetera gertatu zen Germán Agirre eta Xirindariaren hilketa, antzeko hilketa da, ordu justu 7 egun ondoren, igandean, ordua ere antzekoa da, 10-11 aldera, ura ere ametraiatu egiten dute, 15 edo 16 edo 17 tiro dauzka Germanek, baina gure ustez ez da estrategia militar baten barruan egindako hilketa. Zer esanik ez, liburuan sartu dugu, Germanek bazun lagun handi bat, Sabin Arreita, enpresarioa, eta Sabin Arreita joan zen iparraldera, etako zuzendaritzarekin hitz egitera eta galdetu ziren garbi, zuek dituzue, German, esan ez, guk ez dugu, idatzi orduan komunikatu bat, familiari eman diot. Idatzi zioten, eta haren zigiloarekin, aurkitu dugu komunikatu hori eta liburuan dago baita ere, eta prezeski uko egiten dio, aukera hori izaten berak inoiz ez duela Germán Agirre bere puntuan izan, inoiz ez dutela beren aurka ezerri izan, gutuna alargunari idatzia dago, bigarren personan, eta berresten dugu berean ere, berriro diogu, guk ez dugu, zure senarrari, ez dugaren kontra, ezerri izan. Orduan, hori, nahi genuke, zurrumur hori 50 urte iraundura eta airean egon den lehenda hori, eta gidote zuen, salatari ote zen, zehozen, zehilde da. Hori behingoz bukatzea nahi genuke. Eta baita ere beak kapazaren zerbait ikusi zueneko hipotesia ere ez da zutik mantentzen den hipotesia.